Ni boxeo ni berez kauno kickboxing egiten hon. Asuntu da, bueno, damakit kickboxingan 15 urte, eta hori 19 urtetik hortxe, entrenatzen eta konpetitzen jardu naiz. Eta orain dela urte bat hola, hankik uzkanon, peronek uzkanon. Eta, karo, gero bildurrekin da hola hankik jotzeko ez dakit zera, esan, bueno, boxeokin hasiko naiz beti, sortu zait olako gogu ez, ikasteko baita ere, porque ez da zer ikusik kickboxingekin, beste modalidade bat diferenti da, teknika diferentiek. Orduan hasi nintzen entrenatzen hemen, esan non boxeando. Eta gainean Marino lagune dara eta hori, esan zinean etorri, ez dakiz ze, da entrenadori neski izen dare, kiston erakartu inindunez. Ni zoze antzakoa, bai. Gaztetan hasi nintzen kickboxing itxen Eibarren, da pare bat urte pasatakoan belauna puskanean, bai, ja pare bat aldiz, eta gero boxeoakin bete uki bat zehoz, bai, gehiago guztau jata. Eta, bueno, urtiak egon da boxeatzen eta gero hemen hasi nintzen Bergaran lanian, eta hau bidean geratzen jatan. Hasi que hemen hasi nintzen. Nik uste ez, azkenin desberdine da, baina ja konpetiu eta jotzi eta, bueno, al final, azkenin deporte kontaktoa da. Orduan hori ez dala zerotik hasita, guardia eskuekin jotzen bakizu. Pixke teknika desberdinek, eskiba gehiago daude, distantziek desberdine die, baina asko zerrexo da. Jakin da bestie, honekin aztie. Da zehose, jendea ikustegun atortzezela eta dana hasi da burrukau, da jo, baina burruketan hasteko ez konpetitzeko bakarrik. Hemen gimnasioan nahi burruketan hasteko norbaitzekin asko ikasi behar dozu. Ez dela azten zara burruketan, hartu dozu mania txarrak, da gero hori ezin da kendu. Kendu baino lan asko da kakentzia bai. Orduan guretako asko ikasi, respetu asko da hemen. Gero kalen bai, entrenadori eta ez dizute lagatzen jendia apuntatzea dela igual gaztiok da burrukatzeko kalin da, eta hori hemen ez da ondo ikusita. Igual botatzen dizute taldetik eta... Bai, disiplina puntu bat emate izu. Disiplina puntu bat, azkenin segurtasun emate izu, eski izen da, deporte kontakto hau emate izu segurtasun bat. Gero kalin ezin dezu zein, baina seguru sentitzea baita ere. Eta hori ikasti da, azkenin kanpotik ikustea violentzi puntu bat dela, baina hemen barrun sartzezean ja ikustezu ez dela bate. Porque azkenin ego puntu hori de gestionatzen lagundu ite izu. Porque ez dezu ezer demostrabe. Da violentzikin ez da ezer demostratzen. Da hau deporte bada, da deporte individuala da. Da ez dela galtzetenin joina be. Azkenin deporte da mentalmente horire klik bat ditire oso arraizetea. Nei gustatzen zat burkatzeten bestiei aurpera baitu, begiteta baitu, bilok gaude berdina egiten. Gure deporte o gure pasilue hori sentitzen ari gara, orduan berez galtzio irabaztie ez da en plan irabazi izue da, ez da git. Ez dut ikusten puntu txarrik. Beti nahi da irabazi, baina bueno, amorruik ez da berez. Zure burukin bai, baina bestikin ez. Hori azkenean hemen erakusten dutzu bai asko. Hori errespetuko esan duguna lehen, errespetuko soziala da hori lehenengo gauzia izaten da bai, eta gu azkenin ari egotzen gehanean, rinera egotzen gehanean da ezin hori demostratzeko eta bai batez gure lana ondo egin, baina bai askotan igual niri ez jata toka, baina badau jendia igual kontrikantiak da pixkate hola, igual txulo izaten dira, baina normalean ez da izaten hola. Ni azkenengoan adibidez galdu neban, da tipuakin superrondo, rebantxa eskatu zoztan tipo berriro itxeko, da oso gustora, así que ondo, bere salto hortatik oso ondo. Oso ona, nik uste. Gaina gure hartine asko erakartzei gure hartine oteko famili bat bezala, zaude hor dana ematen denbora osuen, da azkenin hori asko zehatzeu jendien hartin. Da famili bat bezala, zuela honiko nena, montun, bai.
Ba, asko hasia bain. Azken urtetan asko hasia. Eta ontxe edozin lekutan dago eskola. Dauz Bergaran, Arrasaten, hemen Zualuzen, Eibarren, baina igual ez da bakarrik kickboxeo. Da kickboxing igual ontxe eite da bela gai MMA, jiu-jitsu talakoa gai ezberdinak. Baina ontxe edozin lekutan dakazu jende asko eiteu gero eta gehiago, azken 2 urtetan, 3 urtetan asko hasia. Ba, zieran hori hasi nintzen, daket 13 urte, 19 urtekin hasi nintzen da, beti mutilekin entrenadet. Da guaine, gehienak mutilek die. Eta baina emakume asko hasi die baita ere, da nik uste boxeo honen emakume gehiago daudela kickboxing baino, obentzet nik hori ikusi eta obentzet oain momentun hola ikustetelako. Baina hori, hasieran beti berdinekin, jakizton lagune, hori apozko bate igualak egiten, eta baina mutilekin ekizton ondo respetu beti, da inoiz ez da gertau, zapentzatela, jode, tio. Ez, guztako zitzaten eman ere emakume bat behintzat pixuatik, porque azkenin pixu asko ditu. Baina hori, oso ondo, baina gehiago egon berra izen du. Eta bueno, gero eta gehiago daude, así que bai, emakumik eta ja topea idea, así que poste naiz. Kristona. Kristona guri asko laguntzen dugu, asko, da motivazio puntu hori bai emote dugu, da bera ikuste dugu, bai, benga, preparauta zauzia beste burruka bat itxeko, edo lehenengo burruka itzakoa, bai, benga, esan zuzta, benga, basu aldozu, no sé, tal, da Kriston motivazio emote dugu. Bai, ekizun energia hona dake, da energia hori transmiti biteu, eta ite izuzuk zure burure konfiantzia eukitzie, eta beti dago gainin. Zer gauza ikuste bazazu, igual beste jendi ez du antzematen, baina baki, zuzo ze gertatzen zazula, eta zurekin ongo aurrengo gunin, o deitu ingo izu, o niri asko posten hau beha ezautzie, da aurratik burgaete, konfiantzi mandit. Baina, azken burruka hontan galdu indot, eta juste da lehengoa gaitzen egala. Eta horrengo gunean deitu zu ez da, eta Jokin, zu jarraitzea izaten Jokin Merino, egon zeitzen lasai, zera zu alakoatzea, eta hurrengoan hobetu ingo oso, eta bueno, oso ondo da, eta azkenean alako gauza beti dut. Zaitu ite gaitu, hori da importantina. Bi erakut daude. Atakatzeuna, denbora uzun, nik usteko, bilok, zontzeko gara, beti aurrea, fajador da, fajadorrak gehala. Guna edo burruka aurrea funda. Pentsai berrezu, obviamente, ez, baina aldaketa, desbertentza honenik hori uste hori dela. Hani saiatzen nahi beste moguan gorrukatzen, eta no me sale. Eski, joite izue. Ondo, Ainaren ni baino beto. Bueno, baina irabazi ez du esan nahi hobeto kerro itezuela. Adibidez ni ondo sentiu nintzen, baina nik sentsazioek gehiago iteko neola. Ordu baina Merino, Jokin, nik uste burruka estelarra behak izintzula. Kiston egurre, kiston burruka gerreru izen zan. Ondo gontzan, ni oso posik irten nintzen galdu, baina oso posik irten nintzen. Izan zen Kriston burrika Ainara esan da dena. Izan zen gerra, bilogek agun boxeo oso antzekoa. Eta egurra denbora guzti. Kristona. Da, zure biziko gauzik, niretak kue. Niretza, sentsazio hori gainazuk lan asko indezu, asko sakrifika dezu, baina lagunek daude hor, jotake zurekin, eta igual duzi gertatzean. Galdu hori base, hor txongo beti. Ez da?